Naiz irratian, bigarren kafea. Egunon guztioi, ongi etorri bigarren kafera. Gaur ostirala da. Egunon guztioi, ongi etorri bigarren kafera. Gaur ostirala da. Eta bai, gaur maiatzak 31 loroen mundu eguna da. Bai, gaur maiatzak 31 loroen mundu eguna da. Oian argi geratu zaigu, ez da beharrezkoa loroek bezala dena errepikatzea. Baina, bai, egun hau existitzen da, World Parrot Trust erakundeak 2004an sustatutako eguna da. Hegazti zoragarri honi buruzko ezagutza zabaltzeko eta loro basati eta gatibuak mehatxuetatik babesteko helburuarekin. Imitatzaile galantak dira loroak. Beste animalia edo hegazti batzuen soinu eta dei asko imitatzeko gai dira. Gizakien soinuak eta hitzak barne. Imitatzaile nagusia Afrikako loro grisa da. Oso azkarrak direnez, abestiak eta otoitzak errepika ditzakete eta galderak erantzun. Trebatzen dituzunean jakina. Datu bitxi bat emango dizuet, loro espezie batzuek bizitza luzea dute. Beste hegazti batzuen aldean. Adibidez, Afrikako loro grisak 40 eta 60 urte bitartean bizi daitezke. Eta Amazoniako loroak 80 urtera arte iritsi daitezke. Ba. Fue un loro cabrón, iba al hombro de un pirata sanguinario y muy atroz, pilotando la nave más temida de ultramar, saqueando sin piedad. Yo sobreviví porque era un tipo fuerte y así es como conseguí escaparme de la muerte. Baina Inigo loroen eguna izateaz gain, gaur beste efemeride garrantzitsu bat ospatu. Bai, noski, maiatzaren 31 da. Tabakoaren aurkako mundu eguna. Ufa, osasunaren mundu erakundeak 1987an aldarrikatutako eguna da. Tabako kontsumoaren eta sustantzia horren kearekiko esposizio pasiboaren ondorio kaltegarri eta hilgarrien inguruan informatzeko eta kontzientziatzeko helburuarekin. Eta guk gaur, bigarren kafetik, deialdi bat egin nahi dugu. Entzule, mesedez, utzi tabakoa. Gainera, kafea edan eta zigarro bat erretzean sortzen den kiratxa jasangaitza da. I gave up coffee and cigarettes. I hate to say it hasn't helped me yet. I thought my problems would just dissipate, and all my pain would be in yesterday. I poured my booze. Oiana, badakizu 2003an Coffee and Cigarettes kafea eta zigarroak izeneko pelikula bat egin zuela Jim Jarmuschek, 1983an izen bereko film laburrarekin urrezko palma lortu zuen Jarmuschek Canneseko zinema jaialdian. 11 urte geroago, Coffee and Cigarettes filmatu zuen pasarte laburren multzo bat. Ezagutzen dut bai, sekuentzia bakoitzak hainbat pertsonaia erakusten ditu mahai batean eserita, kafea hartzen, zigarroak erretzen eta hainbat gairi buruz eztabaidatzen. Ingelestearen prestaketa, Elvis Presley, Abotan Costelloren aurkako konspirazioari buruzko teoriak, Paris 20ko hamarkadan. Atal bakoitzean bizpahiru pertsona agertzen dira, era bat desados daudenak, baina mai berean adiskidetsu esertzea lortzen dutenak. Gu bezala, Oiana. Hoixe ba? Fine little girl, she wait for me. Me catch the ship across the sea. I sail the ship all alone. I never think I'll make it home. Louie, Louie, well, me gotta go.
Sekulako aktore eta musikariak agertzen dira sekuentzia horietan. Roberto Benigni, Steve Buscemi, Alfred Molina, Bill Murray, Jack White eta Meg White, The White Stripes taldekoak, Tom Waits edo Iggy Pop, adibidez. Lotura, Roberto Benigni esan duzu, ezta? Bai. Bera ez, baina gaurko egunez jaio zen zinema italiar berriaren erakusle handienetako bat. Eta Benigniren laguna handia gainera. On Paolo Sorrentino. Sorrentino zinema zuzendaria Napolin jaio zen 1970ko maiatzaren 31. Ezagutzen duzu, ezta? La Gran Bellezza bezalako maixulanen zuzendaria da. Oiana, Federico Cosfai. Salvatore Sorrentino eta Concecia Romanoren semea Marco eta Danielaren anaia umezurtz geratu zen 17 urte betetzera zijoanean, enpresagintza ikaste erabaki zuen, baina berehala ohartu zen zinema zela bere pasioa. Eta eskerrak konturatu zen, gidoilari eta film laburren zuzendari gisa aritu ostean, L'uomo in Pi komediarekin egin zuen debuta. Toni Servillo aktore fetitxea protagonista zuena. Eta zuzendari gazte honenaren saria jaso zuen Buenos Aireseko zinemaldian. 2004an bere bigarren filmarekin nazioarteko errekonozimendua lortu zuen Le Consense del Amore pelikularekin. Berriro Toni Servillo protagonista zuena, suspensezko zintaura Kango zinemaldian urrezko palma lortzeko izendatu zuten. Ildiborekin lortu zuen Sorrentinok Oskarretarako lehen izendapena. Giulio Andreotti lehen ministroaren film biografikoarekin. Filmak ospe eta arrakasta handia izan zuen zinema jaialdi ospetsuenen artean, horien artean Kango zinemaldian. Hala ere, La Gran Bellezza da bere filmen artean arrakastatxuena. Amore, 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 è quello che so dire, ma tu mi capirai. Baina zoritxarrez Italiatik atera behar dugu eta Palestinara begira jarri. Palestinako sarraskia 2023ko urriaren 7an hasi zela uste dutenentzat, ona hemen datu bat. Gaurko egunez, 2010ean, Gazara gizalaguntza zeramaten 8 ontziri eraso egin zien Israelgo itsasarmadak, nazioarteko uretan nabigatzen ari ziren bitartean. Israelgo kostaldetik 40 itsas milatara gertatu zen erasoa. Ontzietan mundu osoko 32 herrialdetako 750 ekintzaile zijoa zen, eta horietako 19 hil zituen ejertzitu israeldarrek. Guztira, 8 ziren askatasunaren ontzidia bezala ezagutzen zen ura osatzen zuten itsasontziak. Horietatik 6 ziren itsasoan egun hartan, 2 matxuren eraginez portuan geratu zirelako. Estatu Batuetakoak, Greziakoak, Komorear Batasunekoak, Suediakoak, Turkiakoak eta Kiribatikoak ziren erasoturiko itsasontziak. Hemen ezabatardin undan, zubeterik izantza itzia Neki unia bestia kalizan itzen eriotza begietan bizi ederako baten amesten Nuklearra kimika haitan izagen taktika erabazi behar baitik egorrek erla politika tosaltzen dea tamar biluka arma uneko treman ez... Tira eta Palestinatik ona naiz eta askotan kosta egiten zaigun Palestina begietatik kentzea. Gaurko plana zein den ere aipatu barko diogu entzuleari Oiana? Bai, askatasunaren ontzidian ez dakit nor izango zen, baina hemen zuzara gaur kapitaina. Baizu, herria txikota! Angel Cuerdo etorriko da, festari festa ibiliko gara berarekin. Txinara joango gara adibidez edota koloniara. Aizue, eta planak fesetara joateko eta arte eszeniko eta gozatzeko Oiana Maritorenak dakartzanak, baina nik tartetxorik badugu behintzat, otsoa hiltzeak nola otsoa arriskutsuago eta natura aulago bihurtzen duen azaltzen saiatuko naiz. Zo interesgarria, eta ziur interesgarria izango dela gaurko kafeutxa. Artista paregabea etorriko da, eta ziur tarte ederra izango dugula berarekin. Gaurkoan hemen izango dugu Joseba Apaolaza Jauregi aktorea. Maiatzak 31 ditu gaur eta ostirala da, dantza egiteko momentua pasa zaigu, baina topatuko dugu hemen guretzat konpase aproposik.
zuekin dantza improvisazioaren erregina, Oiana Maritorenak enbe Anderea, egunon! Egunon! Eta izketan ari zaizuena, dantzan trebea ez, baina improvisazioan ere tira moldatzen den horietakoa. Inigo Asensio Lurbide naiz, gaur bigarren kafeak 7 eta 93 garrena du, goizak 10 eta 16, maiatzak 31 edo maiatzak azkena, eta guk ere azkena astekoa, baina oraindik ere kaina guztia geratzen zaigu aurretik. Ongi etorri, bigarren kafera naiz irratian zarete. Sinestu nahi nuke baina zakar da giroa ez baietan ainestu dator oraina azkarregi goaz gerorik badego Gerorik balego Olat Salvadorren azkenarekin, bai, badakigu bizigaren abiaduran, orain esango duela entzuleren batek, edo akaso norbaitek txatean, Inigo, egun batzuk badara matza, bai, nik ez dut esan atzo kaleratu duenik, baina, tira, hilabete ere ez darama Olat Salvadorrek Gerorik balego honekin, ez gaitezen hemen flipatu ere. Baina, bai, eta akaso jarri dizuegu dagoeneko bigarren kafean, baina, tira, gaurko saioa honekin abiatu nahi genuen. Nola dagoen, nere jende hipotetiko hori, zeinorrek ez du ez erresan. Begiratu dut, bada espada hemen komentariotan, norbait ez dioz esan duen, ezpa, baina, hori sentitu duzu, ez? Eskusazione non petita. Bazpare horretik. Boian, dauzkat maite dutak eta maite dut ezak. Hasi mesedez. Kolekzioan. Bota. Venga, hasiko naiz ezezko eta baiezko batzutatik. Batzuk, Wow. Bai, Ilabete geratzen da oraindik, gorde ditzakezu batzuk. Baina, bota. Bai, pare bat botako ditut. Bota. Ez dut bat ere maite, afari bat presatzen dudan bakoitzean, ogia erostea aztea. Baina beti azten zaizu? 180. Bai? Eta ez duzu bada espadan etxean zehoze, ogia ordezka dezaken ez dakit edo bimbotxon bat. Baina, etxerako ziren bestek eskatzen zen, ni ogirik gabe bizi naiteke. Jendearekin daukazunean. Bai, nik ogia ez dut erosten. Nik ere ez horregatik, bai. Tarteka norbaitek erosten badu, hemen irratian, edo batean nerama pasata, ogia erosi zuet, osondo. Baina bestela ez dut ogirik jaten. Eta askotan gertatu zaizu ordu. Baina elkartean igual, afaltzeko proposamen bat egin norbaiti, edo lagun batzui, eta nik erosiko ditut gauzak, eta... Bardun urrengoan esan behar dezu, edo hemendik aurrea beti lagunen jakin, ogiaz beraiek arduratu behar direla. Ja, bai. Gorrotu dut hori azte, bai. Baina maite dut... Afari hoiek. Bueno, hori ere bai, baina maite dut angertu dauden tabernetan, eta batean bereziki behin baino gehiagotan salbatu izan didatela. Eta zongan izan izu, ogirik ez duzu izan, beratzi tardiak ziren, ogia erosteko berandu xamar, eta auta beste, eta bai izona, sorratuko, zama barra bat obitan, jaukeran bi. Bero egia da, hainbeste erezkenuela behar, baina ni beti nahi zola, ogia sobran egon behar duela pentsatzen duen horietakoa. Ogiak sobran egon behar duela pentsatzen duen horietakoa. Afari batean ogia razionatzen idiltzea gauza triste izaten da. Bai, begira, nik lengoan bazkaria eukinun, eta ateratzen guten sekulako ogi goxua gaina bertan egindakoa, eta lehenen hasieran, nik uste bazkaltzen hasi aurretik nerea jandan eukala, baina gero zuten berriz ekarri, eta ni hor ja esan, pixka geixio, igual bukatu intzitzaien. Baina hor, falta motan gero,
Bai, Oso ona zeon. orantzarekin egindako ogi hoiek eta ze gauza da. izugarria zen. Bai. Nik ez dut publizidarik egin, baina lehengoan Iker Gurrutxaga lankidearekin afaldu nuen, antxua platerka zoragarria prestatu zidan, enaiz xehetasunetan sartuko errezetaren inguruan, ze hemen badago, Iker Gurrutxaga errezetarena gorde egingo dugu, sekretu izango da lasei. Baina antxua platerka eta aurretik zapikatzeko gauza batzuk etola, eta ogia, Carlos Argiñan orenetik ekarri zuen Bai, zauztiken. Goxua. Oso gigoxoa zan. Bai, probatu duzu? Ez? Bai, oso gigoxoa da. Eta aste honetan, Argiñanok jarraitu egiten dau. Benetan? Bai, ze... Beste noiz baita esan dezu ogiana? Edo lehenengo aldia? Ez, baina lehenengoan Janira Arantza betorri izan ona bisitan, eta bai, hori ikusi dut. behasengo dendatik edo ekarri zizkigun palmeritak, baina Ikerrek postrerako ere Argiñanoko donutxe eta palmerita batzuk zeuzken, eta nik ze pasatzen da, nik enekin existitu ere egiten zenik. Nik semian Carlos Argiñano bai, gozuak eta hartu ditut. Pastelak eta hartu ditu, baino semianak, ez? Aztagit hor Carlos Argiñano. Bai, horretik, bai zalantza sartu zait, eta oso ona dira esan. Kutixi den da. Bai, bertan izan naiz bai zarautzen bai. Bueno, honen berri eta bapatean agertu da nere bizitzan. Honek, goiuri ez dago, baina honek Heidenmendorf sindromea edo izan du. Baina... Benetan? Bai, gaur zu girakatsi barko diazu niri goiuri. Baina ez dakit. Urrengoan galetuko dugu. Meinhen. Lasai inigo, ez da zer gertatzen, goiuriri galetuko dugu gero. Bai, ez dut topatzen. Bai, goiurik urrengo batean kontatuko dugu. Bai. Maitut gehiago badauzkatu jana, baina zure txanda eta gero... Eta gero buelta, azuri bai. berriz ere. Bani etorri naiz, maite dut igabe esan, eta baina oraindik hori pentsatu behar dut. Baina, bai, etorri zait bat, eta bota ingot, ez dakit noiz baita aipatu deten zerbait, baina, bueno, hau aipatu detela uste, bai, aipatu det, alaba bakarra naizela. Eta gogoratzen naiz, garai baten gaztetan nik nire gurasoekin harreman estua dut, aldamenean bizi gara, bakoitza bere etxea baina aldamenean, eta beti egin izan ditugu gauza asko elkarrekin, ez? Bai, konpartitu ditugu momentu asko, eta lehen Italiako abesti batzu jarri dituzu, eta etorri zait burura, ez? Nik abenduan amarekin Italiara erromara bidaiatxe bat egin nuen, 4 egunetakoa, oso gustora egon ginen, ze, bueno, harreman guztietan, ez? Daude momentuak eta momentuak, 24 orduz elkarrekin alaba eta ama, bueno, batzutan pixkatzea izaten da, baina oso gustora aritu ginen, eta gogoratzen dut gazteagoa nintzenean, eta agian amarekin edo aitarekin zinemara joaten nintzenean, edo planak egiten dituenen eta batzuetan pentsatzen nuela, jendea pentsatuko du, bira, ez zaite zer gustatzen hori pentsatzea, baina jendea pentsatuko du, gurasoekin nahola, igual ez daukadalako lagunik, edo ez daukadalako, usted, pentsamendu hori etortzen zitzai dela, eta pixkat, eneola hain eroso edo pixkat lotxatu iten indula, ez zai gustatzen, hau, baina, bueno, egia da uste hori sentitzen nuela, Eta orain aldiz, konturatzen naiz, eta momentu horiek disfrutatzen saiatzen naiz gehiago, eta beraiekin momentuak partekatzen. Eta guztia etorri zait, batzu justu ere nik euskarako eskolak ematen ditut, eta erretiratu talde asko ditugu. Eta erretiratu bate komentatu zidan, joan den astean alabarekin egon zela, 30 urteko alabarekin, Malagan astebete. Eta esan nun, ze politia iruditzen zaidan, gurasoekin horrelako momentuak partekatzea aukera daukazunean, noski, denok ez du seguraski aukera hori izaten, baina oso ederra iruditzen zait. Eta nola pentsatu nezakenik hori lotxagarri izan ziren, ez dakit edor sentimendu kontrajarria jartzen zitzaizkidan, baina eskertu nahi diet gurasoei pila bat, eman didaten guztia, eta beraiekin bizi nahi ditut eta konpartitu momentuak. Badakit zaila dela askotan, 24 ordu bakarri ditu egunak, konpartitu nahi dugu bizitza jende askorekin, lagunekin, bikotekidekin, edo amantekin, edo lankideekin, ez? Jende askorekin, gurasoekin, eta askotan puzle hori osatzea ez tarraza izaten, baina ni jarraitu nahi dut gurasoak zaintzen, baiek ere ni izugarri zaindu nautelako beti, eta momentu horiek, bai, oso politiak iruditzen zaizkit. Amantea esan duzu? Bai. Lenguan egin un konversazio bat, amorante bueno. eta maitale eta gauza bera diren uste dut, iztegiaren arabera, baliokide xamarrak direla, baina nun baitemen nabardurak egiten zituzten. Aha, zein ziren nabardura horiek? Ez dut ondo gogoratzen orain, batean zegoen implizito, zuk bazenuela harreman zentral bat, eta harreman hortatik kanpo, eta modu dioztaun ilegalean edo.
harman ireki edo poligamiko bat izan gabe, kanpoan beste zerbait zuenak. Hori, amorantea zioten hauek. Bai. Eta maitalea berriz, pixkate, norbait ezagutzen ari zaren horretan, olako zerbait, eta grazioso egin zitzaion zen, nik ez dut inoiz panaketa hori egin. Bai. Niretzat amorante oso hitz polita da, baina eurentzatez, hartzen ziotelako ez fideltasun hori da. Eta egia esan, orduztik naiz gogoratu orain hau esan duzun arte, eta osnartu beharko edo aztertu beharko genuke zer dagoen horatzean. Bai, interesgarria da, Amorante hitza nola sortzen dan ere interesgarria litzateke, ze amodiotik, amorretik, baina amorantea. Bai, begiratu ingo dut. Segituan izango da Angel Kuerdo gurean, eta arekin bidaiatzen hasiko garela aitortu dizuegu, kontatu dizuegu, baina nik badut beste maite dut bat, pixator, elkarteko afari hoien giroan, lenguan ikusi nuen nire adinetik gertu dagoen mutil talde bat, beraitako bat bazkide egin berri, eta lehenengoz kointzitu nuen haiekin anafaltzen, eta ze gauzak diren gure komplexu eta gure historia hauek, baina euskeraz ari ziren eta poza mantzidan. Ez da zergatik nire aurriritzietan kuadrilla hori edo talde hori erderaz hitz egiten imaginatzen nuelako, eta etzen ala, eta zen, ala, ze ona. Olakoa gertatzen zaizkigu, eta asko oraindik. Eta horrek, erakusten dugu asko, batetik aurriritzien inguruan, hori da, eta bestetik. Akaso zerbait positibo ateratzearen, uste dut garairen batean, jende horrek gaztelerarekiko autua egingo zuela, edo joera hori izango zuela, beste batzuk ere izan genuen bezalaxe, eta horrek esperantza ematen dit nik ere nire kuadrilla azkeneko 15 urtetan erabat euskaratu dela sentitu duan bezalaxe, beti izan gara neko kuadrilla euskaliztuna, baina egontzen akaso nerabe aroan espainolera jotzeko joera hori, eta gero hori pixkate berbideratu dugu edo, eta pentsatu dut, akaso hemen ere antzeko zerbait gertatu dela. Eta horrek ere ematen du esperantza, ikusten ditugunean, hainbat gazte espainol batuen izketan, igual, argia momenturen batean piztuko da, eta... Bai, ez da. Nik itxaropen hori badut, baina ez dakit, Batzutan zalantza ere eta kezka ere sortzen zait horrekin. Gogoratzen dut korrikan, Donostian amaitu zen korrika hartan, justu ni ulian sartzeko, eta kuadrilla bat aldamenean gaztia, gaina nire ikastola berean ikasitakoa ziren, dana gazteleraz, eta esan nola da posible, ez? Korrikan zaude korrikaitaz, eta esan eta hauek gero autu hori egingo dute berriz ere euskara itzuli, itxaropena dut. Baina, Bai, uste dut, inauteritan ikusi duan disfrazik onenetakoa, zela, Tolosako neska gazte bat, kilometrotara doan, gazte erdaldun batetaz disfrazatuta. Begira, bai. Eta antes, no, porque los kilómetros lo mejor, es que esta dicera, vale, quieres un cadimocho, te gusta, es que gora euskera, tío, porque itezun zoragarri, eta parra batzuetan ikon, zezken klitxe hori guztiek oso ondo rapatuta, eta egia esan arra botain ikon. Banera azkeneko maite dut, Abiana. Bai, bota. Maite dut, asteburua, libre xamar izatea. Ai, nik ere, batzuetan. Libre xamar. Gozatu inigo. Libre xamar zer da? Atxalde bakarra? Ez, geixo izangoa. Ez, okupatuta daukadala, arratsalde bakarra. Oso ondo. Eta kontzertu bat emateko da, ez... beste lan mota bat egiteko. Bai, denetan gozatzen dugu, baina, berixo. Kontzertuak ere nik uste lana direla, aspaldia mitoiek edo bastartu ditugu, ez? Baina, bai, igandean gainera bigarren kafeko lagunekin plana daukagu! Bai, piraguan ibiliko gara. Bai, saiatuko gara bintzat. Asteburu polita dator, eta asteburu hori gozatzeko gogoz, ostira larratxalde lasei xamarrare badut, eta... Gozatu nio. Gorputzak esan digaur goizean, bale, Zigarko egola baten atxeen hartzen, Ez ailiatu haintxe, gaur atxaldeako planak itien, eta horra Bazpare telefonoa itzali, olakon bat. Bai, nik ere atxalde libre bat ikusi, eta aber zer dagoen gaur jungo naiz eta ingo... Igual zerbait ikustera joango naiz, gero plan zerrenda botatzen diguzunean, akaso konbentzituko nauzu. Goizeko 10:30 Angel Kuerdorekin bagoaz segituan aurrera, eta bagoaz berriz ere festarik festa mundutik bidaiatzera. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak, bigarren kafea.
Angel Cuerdorekin bidaiatzen hasi ginen aurreko astean eta festaz festa eraman gintuen munduko txoko batetik bestera. Eta gaur festaz festa munduan bidaiatzen jarraitu behar dugu. Edo ala aitortu digu bintzat. Angel Cuerdo, eguerdion eta ongi etorri bigarren kafera. Eguerdion, badagoela bai, festa giroa eta gogoa. Baina festak ez bentzuleak gola lehen pentsamenduan izan dezakien festa sentsazio hori. Ez dakit, hemen ez gara harina dantzatzen ibiliko, ez du txorixo edo gazta talorik izango. A ber, beste giro batu daragoaz. Ez, harina eta fandangoa nahi bali badituzu dantzatu. Baina txinan igual, ez? Zergatik ez? Bai, vale, baina beraiek ez dute dantzatuko. Hori beste gauza bada, baina Edo agian modan jarri dezakegu. Zuk ara joan da, dantzatu dezakezu. Agian bai, txistorra taloa agian ez duzula topatuko hori beste kontu bada. Balitik. Bueno, kontu da azken finen, nire helburua zen, beti behar dugu batzutan ez da, itzakiren bat bilatu nora joan, noiz joan, eta festak izan direzko horretarako, itzaki ezin hobeago bat. Aurreko nahi patu genitun netzako bost festa, bost lugalde desberintan, benetan ikusgarriak gertatu daitezkenak, lehenengoan netzako, oantxe, ekainan ospatzen dalako Inti Raimia Perun, Kuzko hirian, benetan, alduenak, merezi duena noiz bai bizitzan jutekoa. Beste bat, Suatzilandian ospatzen dana, erramuaren festa edo, Suatzilandiako erregeak bere urrengo emaztea, haren hautaketako festa hori, bai oso festa berezia, munduan agian dagoen festarik handiena, bintzat jende gehien pilatzen duena Kunmela, Allahabad irian, hortxe Ganges eta Yamuna ibaiak elkartzen diren puntu sakratu hortan, Indian. Gero, banetzako, denboren makinan atzera egiteara dana, nadan festa Mongolian, Mongoliako toki desbertan ospatzen dana, baina agian ikusgarriena Uztaian ospatzen dana Ulan Batorren, eta netzako beste festa benetan impactantea, ez da, Etiopian Omo ibaiaren ertzean Hamer tribuak egiten duen nerabetasunetik heldu izaterako bilakaera hori, zezenaren gainan salto egiten dute eta bertan sortzen dan erritmo zarata ikuskizuna benetan dela flipantea. Baina hemen Txina ingurura horbiltzeko saiakera egin du musika honekin. Bueno, netzako Txinak, badu beti, ez ezagutzaren, beti ikutxu hori, eta nik ezagutu ditut hor bi festa benetan berezik. Bat, relazionatu genezakena gure urarekin, da berez uraren festa deitzen diote, eta da nolabait, Indian bezala, eta toki askotan, ez da urarekin relazionatzen dugu nolabait garbitze bat, garbitze espiritual bat, pekatuen garbitze bat, eta hau da festa super alai bat, nun, bertan, herriko edozeinek, beste edozeini ura botatzen dion, eta, azkenen ziur, geratuko zea, bentsat blain da bukatuko dezula, baina, musika etengabea eta sekulako giro polita, nun benetan bertan azaltzen zaren, eta sentiarte zaituzten, bertako herrikide beste bat bezala, ez da? Hau, toki desbenetan ospatzen da, baina guretzako izan zen oso ikusgarria Yunnan probintzian, dala nolabai, turismo aldetikan urrunen gelitzen dana, gero ez da turistikoago bilakatzen ari dana, hor daude hiri batzuk, ez da, Dali, Lian, Kumin hiriburua da, bai, eta, hortxe bat Tibeteko muga hortan eta bar, benetan, etnia desberdina, kultura desberdinak ezagutzeko toki ikusgarria, eta festa hau, festa ezin politago eta laiagoa. Ze ona. Bai, esan. Netzako, Txina asko gustatzen dalako, ez da, eta galdu ezin dugun festa hoietako bat, eta hau, noski, disfrutatu dezakegu, bai Txinan bertan, edo Txinar kultura dagoen, edo zein hiritan da, noski, Txinatar urte berria. Txinatar urte berria, Txinan bizitzen bali maezu, zoragarri, baina badira hiri batzuk, benetan, San Francisco bat eta bar, nun benetan
benetan bizi duten, eta izaten dira sekulako ospakizunak, bai? Hemen ura ez da egongo, hemen izango kontrako, hemen sua, petardok, etengabeak izango dira, toki batzuetan, noski ezin izango zulo hartu, edono horrentzako, nik aluzinatu egin nuen, zenbat petardo saltzen ziren, jendean nola ziren kiloka, eta azkenen, urte berria ospatzenetikan, etengabeko petardo zarata bat, eta, beraien dagoiak paseatzera, eta benetan, txinatarrentzat, berez, nahipatu dugu, ez da, aurreko astean, alajabaden ospatzen dan, kunmela hori dela, jende gehien gerturatzen duen festa dala. Baina benetan jende gehien mobilizatzen duen festa izango litzateke Txinatar urte berria. Hada mundu mailan, milioika pertsona gerturatzen dira, bakoitza bere. Urtarrilaren 25 da? Ez dauka ilargiaren arabera. Urtero aldatzen da, bale. Ilargi bukera alde, urtarrila bukera aldera, ez da? Eta oso kuriosoa da, ez da, netzako dagoen bidai magikoetako bat da, Mekong ibaia jarraitzea, eta Mekong ibaiak bustitzen dituen lurralde desberdinak, izan Txina, Myanmar, Laos, Kambodia, Vietnam eta bar, eta guk egin genuen gure garaian, hortxe bazan, urtarria, otsaila, gertatu zitzaigun, kultura bakoitzak egun desberdinetan ospatzen du, bere urte berria, eta urte berri desberdinak disfrutatu izana bakoitzak bere modu xelebrean, ez da? Baina noski ikusgarri nabe, bintzat zaratatxuena Txinatar, ez zalantzarik gabe. Ados, hemen ari niz ikusten, batzutan gerta daitekeela neguko solstizioaren ostetik, abenduaren 21-etik, martxoaren 20 pikura arte, tartean, hor nun bait, beraz... Beraz, prestatu maletak, eta 2025ko urte hasieran, badakizuen zer egin. Eta nolabait baita ere, egutegian aldakorra dana, eta netzako, tolosarri izan da zesanik ez, ezta, dira iauteriak, iauteritan, beti gogoan ditugu, ezta, tolosarrak noski tolosakoak, baina, dira beste oso ezagunak diren iauteriak, baina netzako, nolabait desberdintzearen, ezta, gasiliekoa, teateken, nolabait, urruntzearen, izango litzake agian famatuenetakoak, New Orleansen ospatzen diran iauteria, Hau da, agian telebistan gehiago ezagutu izan ditugu, Tenerifekoak, Sao Paulokoak, edo dena alakoak, baino netzako aipatu behar ditut bi iauteri oso berezi direnak, eta ez zain ezagunak, bat New Orleansekoa, Mardi Gras famatua, New Orleanse badu frantses ikutxua handi bat, eta mardi noski asteartea eta grasa, ez da? Azkenen, zanlako azken eguna, nun grasa edo horrelako jakia jangenitzaken, nolabait, kuaresman edo sartu baino lehen. Eta orduan, New Orleansen gaur egun, iaia bilakatu da etengabeko festagune batean. Hau da, Mardi Grasa, berez naiz eta egutekian bere data eduki, ia edo zein egunetan bilakatzen da, nolabait, Las Vegasera joaten balin badira, jokoa eta horrelako giro baten bila, ospakizuna giroa eta ondo pasatzeko intentzuarekin edonor jungo da, New Orleansen. Eta musika izango da protagonista. Etengabea edozein txokotan, ni Mardi Gras egunean bertan ez nitzen egon, baina, ikusita beste edozein aste bukaretan, egoten dan giroa, ez dut imaginatu ere egin nahi, Mardi Gras iauteriak peto-petoan direnean, egon daiteken saltxa eta musika giroa, ez da, izan du ikusgarria, baina zentzu guztietan. Eta nolabait, iauteriak alde batera utzi gabe, netzako beste iauteri hola oso bereziak, oso herrikoiak, ez da, nolabait eramango gintuzten, hemengo, herri txikitako iauteri horietara, izan honetake Boliviako Oruroko iauteriak. Bolivia ezagutzeko intentzioarekin dabilena, eta festa giroa murgildu nahi baldin badu, bere gutegian, topatu bezala Oruroko inauteriak noiz izango diren. Benetan, iauteri herrikoi, ez hain ezagun, behintzat, modu internazionalean,
Eta, bueno, bertan aipatzen ziguten, Boliviarrentzako ez dagoela festa hobeagorik. Hori dela, Arabiarren batetzako izango zekena lamekara joatea, ez da Oruroko jauterietara. Bueno, nolabait, erlijioaren alderdi, festa alderdi alde batera utziz, nik uste gazte baten buruan, behintzat mundu mailan egon daiteken festarik haundiena, internazional mailan, izango daitekeela Full Moon Party famatua. Full Moon Party, orain dela, oia urtetxo batzuk, ez da, hor Tailandian, Koh Phangan Irland, ikusi zuten, agian, bertako ondartza paradisuzko hoietan, bertan ikusten zala, nolabait, munduko toki hoberena ilargi betea ikustekoa. Eta poliki hasi zan, jendea bertara gerturatzen, eta gaur egun bilakatu dira, sekulako makrofestak, alkola barra, droga asko ere bai, eta, mundu osoko jendea, sekulako festak giroan, hango, ondartza paradisezkoetan, eta bilakatzen dana, musika, tokia, ilargia, benetan, baldintza ezin hobeak, sekulako festa batan murgiltzeko, orduan, edozein gazte, bere ikasketa bukatu ditun hortan, Australia batean, Zelanda berri batean, beraien helburu nagusia bizitzan, lehen aipatu dugu Boliviar batentzako lamekara izango dizkera Oruroko inauterieta jutea, Australia, Zelanda berriko gazte edonorren buruan dago, Tailandeko Full Moon Party bitara jutea. Eta noski, Full Moon Party desberdinak antolatzen dira, baina benetan, nolabait erdigunea edo jatorrizkoena izango dute Koh Phangan Irlanda egiten dana. Nien itzen egon gaueko giro hortan, baina bakarrik ikusita atxaldean zegoen saltsa bertan, ez dut imaginaten hemen gauean sortuko dan mugimendua, sekulako giroa, sekulakoa, eta esaten dena, mundu guztitik etorritako batez ere gazteak. Festarako aurrekoan esaten zenuen, Angel, zuk ja 3 egun jarraian festa egiteko arazoak edukiko zenituzkela. Haundiak. Horregatik. Gazte jendea festari festa. Usegatazten dira, ilargi beten aurreko egunetan, ilargi bete egunean, eta aurrengo egunean ere, festa inungo arazorik jarraitzeko arazorik ez duen jendea. Esoteriko edo trantze giroan honek eramaten nau herrialdez aldatuz, jungo gehan nolabait alderdi mistiko horretara, ez da, mistikotasun horren barruan netzako balin badago herrialde bat nun fedeak, budismo fedeak sekulako garrantzia duen eta oso festa bisualak gertatzen diren, izango nitzake Laosen. Laosen badaude bi gune, bat nolabait ezagunena, dala Luang Prabang hiri ezin ederra guan, hortzen Mekong ibaiaren ertzean, bertako templu budisten gatikan jende asko juten da bertara, bertako zenturen batean, yoga praktikatzea eta bar, eta etatzen da oso toki ederra, ez da, Luang Prabang da bentan toki ikusgarri bat, baino desentez ez ezagunagoa dana, hor badago ja Kambodiako mugatik gertu, Txampasak izeneko, herri txiki bat, eta hor badago Wat Phu izeneko templu bat, eta bertan egiten dan, ospakizun erlijiosoa, da ikusgarria. Zenbat milaka pertsona gerturatzen dira Mekong ibaiaren ertzoietan, bertan dago mendit tontortxo bat bezala, hor 2 mailatan badaude templuak, eta bentan da ikusgarria, ze koloretsua, ze jendetza, bertan gerturatzen dana, ospakizun erlijioso horretara, ez da, netzako, ikusgarria.
Tira, ies egingo dugu esoterismo ontatik, espiritualia ontatik. Bueno, ez da egin nora guazen, Angelekin, ze bidai hau. Wow. Salto izugarri bat, eta noski exoterismo hortatik ziaro desberdina, ezta? Naipatuko ditut, bi alderdi oso desberdin, bai? Bat, nolabait, Kanadan eta agian Ipar Ameriketa osoan ospatzen den, bueno, musikaz kanpo noski, ospatzen den festarik garrantzitsuena. Ospatzen da Calgaryn, da Stampede famatua, oentxe uztaila abuztu hasierako hortan, hortxe izaten da, bai, eta da noski Far Westaren erdian kokatuko bagina bezala, rodeoak, bueno, nolabait, rodeoaren inguruko da, rodeoaren olimpiadak esango bagenu bezala. Ez da, orduan, mundu guztiak, hor tartean noski, Estatu Batu eta Kanada osan ospatzen dira rodeo txikixagoak edo, eta hor badago nolaiteko sailkapen bat azkenean zein iritsikote da Stampede famatu horretara, bai? Eta da, alucinantea, ez da nolabait, hiperamerikar festa bat, bai, ikusiko ditugu, jendea, noski, gaur egungo, bakero antzera jantzita, da oso ikusgarria, oso alaia, eta rodeo erdigune bezala hartuta, benetan, zenba gauza polik ikusten diran, izaten da, ingurune erraldoi itxi batean, eta hortxe, musikak, eta batez ere, aipatu duguna, ez da, rodeoa, eta ez bakarri rodeoa guk ezagutzen dugun, rodeo mota, bezik, eta rodeoaren ingurun egiten diran beste 11 ospakizun antzeko, ez da? Bueno, ni ez naiz oso aditua, ospakizun mota horietan, baina bai kutsatzen dela han sortzen dan supergiro hori, ez da? Bai, azkenen, bueno, ez tezu ulertuko sondo zer egin behar duen, azken ikusten duzu, bueno, guain gontan salto egin du zalditikan, hartu du, txekor erdi basati hori, eta nola lotu duen. Eta horrengo ospakizuna izango da, beste ekitaldi desberdinan, berriro egongo diran sailkapenak, finalak eta abar. Bueno, flipantea, eango estadio makro hortan, jendez lepo. Oso giro xelebrea biltzen da, bai. Bai, eta bueno, benetan oso kutsakorra, ez da? Eta, bueno, lugaldea alde batera utzi gabe, guztiz kontrakoa izaten da pauauak. Bai, pauauak dira bertako jatorrizko indiarren, ritualak, dantzak, bai, nun toki desberdintan egiten dituzten, bai, tokien arabera, txikixeoak, da topaketa, tribu topaketa haundioa, txikiagoa, juten dira beraien erropa tradizionekin jantzita, baina pauau bertan saiatzen dira hori nolabait areagotzen, ez da? Ea zeinek eramaten duen janzkera politagoa, ederragoa, luma gehiagorekin, nolabait garai bateko janzkera tradizional horren alden goraikapen haundina eginez, ez da? Eta toki desberdin artean bat, netzako oso politizantzan izan da, Maritulin irla, nun erreserba indiar bada, Torontotikan, Kanadan nahiko gertu, bai, eta, bueno, bertan abuztan topatzen direlako tribu asko, bakoitza bere janzkera, ohitura eta dantza desberdinekin, ez da? Eta orduan, nolabait oso, erdigunean jartzen dira, pertsona desberdina, danborra jotzen, danborra hundia jotzen, bum, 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 eta modu berean, danborra horren inguruan, tribu desberdina dantza egiten, beraien, jatorrizko tribu horren, pausoa jarraituz, eta orduan izan duteke, gure euskal dantza festa hundi bat bezala, baino, Afrikako, bertako jatorrizko etnien dantzak eta doinua jarraituz. Horrea, jumarrezu inigo, fandangoa dantzatzera, lehen esan dugula fandangoa ere estelekutan ez dutela dantzantze, baina, egian, zuk irakutsi behar dizu. Esan, seko txarra nahiz dantzan. Ez dut inoiz fandangoa menperatu, harina gutxiago, soinu jolea naiz eta fandangoa joko nuke, baina ez daula zazpi fandangola aukeran emateko ere ez dauzkat repertorioan oraintzen ere bizitzan, naiz oso euskal folklorearen defendatzaile ona. Gauzak diren bezala. Beste aukera bat agian kulturarekin da musikarekin elazionatuga, eta netzako sekulako ospakizuna dana, eta abuztun ospatzen dana, eta nahiko errez gertatzen dana bertara jota, izan guteke Edimburgoko kultur festivala.
bai? Bertan, kulturaz, kaleko kultur desberdinez gozatu nahi duen edonorrentzat, izaten da nolabait erdigunea, ezta? Eskozia ez da ospetsua bertako eguraldiaren gatikan, akaso, abuztu izan daiteke, eguraldi hobesegoen topatu dezakegun garaia, eta abuztua bilakatzen da Edimburgo makrofesta batean, makrofesta kultural batean batez ere. Ze politia hori. Eta orduan, beste motatako, ospakizunak, kultura, kontzertuak, kale antzez lanak ikusi nahi dituenak, zero beto eta abuztuan Edimburgoko kultur festivalera joatea baino. Si has trobat un lloc al món on tot és nou i acollidor, en un segon ja és casa teva. Té un batega que et dona... Pele Macleo den Edinburgh kantuarekin egiten ari gara, azken minuto. Baina oraindik Angel Kuerdok badu, uste dut hortxe gordeta azken proposamenik. Bai, agian... Beti dauka propina Angelek. Agian klasikoena izango da, baino egia da, klasiko eta gertu segoakoa izateagatik, bere garrantziztala kendu behar, ezta? Eta netzako, nolabait, alemaniko kultura murgildu nahi dunak, zero beto eta bertako Oktoberfestea jutea. Bai, izango da klasiko bat, mendiken ere autobusak ateratzen direna bertara joateko, edo modu xamurrago batean, egaldiren batean, eta makro ingurune horietan, eta zesanik ez, ezta, Oktoberfest desberdinak egoten dira noski, baino, noski, munitxekoa, juteko eta zagutzeko aukera duenak, zerbeza makina bateateko aukera izango du, eta noski baita ere bertako dantzak ikusi, bertako ospakizuen bartatu, eta bertara joaten den edo nork izango du, bagian lehenengo zerbezarekin ez, ezta? Baino behin bat edo beste hartuta ja, bertako bagian hotza xego dien Alemaniarrekin ere, azken zeharreman goxo alai sortzen diran, eta festa barra egiteko aukera ezin hobea. Horrea pai jungo litzakela nio gustora. Oktoberfestea? Bizitzen behin. Ikusteagatik. Pare batetan izan naiz, eta gustora, ondo. Sareetan ikusten ditudan gauzengatik hori bai, etzai gustatzen bideo batzuk ikusten ditut, ateak irik eta korrika maila hartzera jendea joten denean, eta nik une horretan gaizki pasako nuke, baina bezala ikusteagatik. Nik uste, azkenen aipatu ditugun festa guztien arten, norbait, bakoitzak aukeratu beharko leke, bere jakinmin, interes, guston arabera, zer dijoakion gehiago, ezta? Eta nik ez nuke agurtu nahiko, Alemani, badaki dalako, ezta? Beraientzako agian dala, beraien ospakizun garrantzitsuena, nahiz eta guretzako Oktoberfesta izan, dala, diotenez behintzat munduko ilauterik zaharrenak. Eta munduko ilauterik zaharrenak ospatze omen dira Alemanin, kolonia hirian. Bai. Eta, aipatuko dute, aipatu dugu leno, ez da, Orurokoak, New Orleansekoak eta bar, baino koloniako ilauteriak omen dira izugarriak, bai? Inauteri zaloi gertatzen zaiguna da, inauteri gehientsuenak data oso antzekoetan edo berberetan izaten direla. Beraz, zai izaten dela, ez, zure inauteriak galdu gabe besteak gozatzea. Baina, igual, bizitzan pare bat alditan egiteko bada. Nik uste noiz behin egin bardala eskapada txiki bat, eta bestena ezagutu batana ezagutu, eta gero norberaren ere urrengo batean gehiago disfrutatzeko. Goiuri, indarra behar da batez ere Angelek proposatu dizkigun plan guzti hauek behar bezala osatzeko bizitzan, Bai, izango nuke. Udarako festa guztiak Euskal Herrian osatzea baino nekizagoa da, Izango nuke. Aberasgarriare behar du izan gogoz, Tartekatzen jun, bai, bat hemen, beste gutixio. And I can't sweep you off of your feet. Venga, batxeden pixka hartuko dugu, Ed Sheeranen Thinking Out Loud honekin, eta Angel Kuerdo agurtu egingo dugu. Angel, laizter arte. Nik uste, oraindik kurtso bukatu aurretik egokituko zaigula beste bisitaren bat, eta helduko dugu. Izan festak, izan beste itzakiren batekin diturreko naiz, bideit, itzaikiko gogarekin. Zain asko, Angel. Ondo izan. Baby, my heart could still fall as hard at 23.
And I'm thinking about how people fall in love in mysterious ways. Maybe just the touch of a hand. Well, me, I fall in love with you every single day. And I just wanna tell you I am. So honey, now take me into your loving arms. Kiss me under the light of 1,000 stars. Place your head on my beating heart. I'm thinking out loud, maybe we found love right where we are. When my hair's all but gone and my memory fades, and the crowds don't remember my name, when my hands don't play the strings the same way, I know you will still love me the same. 'Cause honey, your soul could never grow old, it's evergreen. Goizeko 10:47 eta gure txatean Indiokerrek idatzi berri dugu esan kaixo, barkatu, gaurko koreografia ikusi dut, baina ez dut puntuatu, bezeroekin nengoen. Gaurkoa zoragarria izan da. Rekord guztiak apurtuta, 19 emango dizuet, txalo bero bat, epa! Ez dakit zergatik bi zaudetenean hobeto egiten dezuten. Ta beno, Goiuri ez dagoenean. Hola! Aizu, Goiuri etzegoen sarreran eta, bueno, baina barkatuko diogu, Kotxaua. Keep on making the same mistakes. Muturra jartzen ari zaizu Goiuri, Indioker. Baby now. Goizeko 10:48 esan da bezala, guk segituan azken ordukoaren bila salto egin behar dugu, ondoren oianak kontatu behar dizut, zergatik, aurreko mendean iritsi zen momentu bat, non Otxoek Yellowstone Parkeko ibaia berbideratu zuten. Ze interesgarria. Bai, historia aski interesgarria da, bai, eta kontatuko dizut eta zuk kontatuko didazuea gaur zehantzez lan ikusozak edan. Edo lasai etxean gera zaitezke. Horire aukera bat izango da, bai. Kantu ederra dena buiana. Izugarria da, bai, etxiran. Keep calm and bigarren kafea. Goizeko 11:00 4 segundu falta diren honetan, esaldia bukatzerako 11:00 izango dira, bagoaz estudio zentraletara, azken ordukoaren bila, Oñat Zaizpuru egunon. Egunon bai, egunon entzule guztiak. Tira, Legution ikusiko zenuten atzonola Goian izeneko industria gunean piztu zen sutea. Badirudinez, patinete elektriko baten bateriak eragin zuela uste du ikerketa iturriak. Birziklatze plantak hartu zuen su eta ke toksikoa zabaldu zuen inguruan eta hala herritarrak konfinatu egin behar izan zituzten euren etxeetan. Dirudinez, 70.000 metro kuadroko espazioa da Legutio parean dagoen industria gunean dagoena birziklatze planta horretan metal ferrikoak eta ez ferrikoak birziklatzen dira eta dirudinez txatarrak hartu zuen su eta segituan zabaldu zen ke laino toksikoa zabalduaz.
hipotesi nagusia beraz, hori, sutearen iturburua patinete elektriko baten bateria izan dela. Susto honetaz gain, orduek aurrera egin ala, haserrea nagusitu da Arabako eragile politiko batzuen artean, baita ekologisten artean ere gogora ekarri baitute, ez dela lehen aldia bertan enpresa horretan arazo dela eta suteak daudela. Gasteizko legebiltzarrak ere neurriak hartzea eskatu zuen, baina momentuz ez da deus egin eta, hain zuzen, norabide horretan beharrean, kontrako norabidean badirudi, industria gune hau eta birziklatze planta hau zabaltzeko, haunditzeko neurriak hartzen hasiak direla. Bueno, ez dakit hegaldiak hartzegotan zaudeten, baina gaurkoan hegaldiekin eta maletekin nobedade bat, Hego Euskal Herriari lotuta. Espainiako Kontsumo Ministeritzak 150 milioi euroko isuna ezarri dielako kostu baxuko 4 aire konpainiei kabinako maleta kobratzeagatik. Iazko udean zehaztapen espedientea zabaldu zizkietean kontsumitzaileen eskubideen aldeko zenbait elkarteren salaketen ondotik. Elkarte horiek aire konpainia haien abusuzko praktikak ikertzeko eskatu zuten, eskuko maleta kabinan eramaten truke kobratu egiten zutelako. Halaber, txartelaren prezioan sartu ziren beste zerbitzu batzuengatik ere gainkostu ezarri dute. Adibidez, badin txikikoen edo menpeko pertsonen kasuan beste bidaiari baten ondoan esertzeagatik. Halaber, aireportuetan eskudirutan ordaintzen ez uste izan da beste arrazoietako bat, baita zerbitzuaren azken prezioari buruzko gardentasun falta ere. Bueno, aipatutako Kontsumo Ministeritzaren sententzia hau ez da irmoa elegitea jardakioke eta badirudi hori egingo dutela, behin bideo hori agortuta bai, auzitara jo dezakete konpainie, baina albistea hor dago. Behintzat, abusuzko klausula hoiengatik hainbat enpresari isuna ezarri diela Espainiako Kontsumo Ministeritzak gai hau dela eta. Azken aipamen bat, gaurkoan jakin dugulako Plentziako udalak Euskal Errepublikaren alde aldarrikatu duela mugimenduaren bidez. Plentziako udalak mozio bat onartu baitu Euskal Errepublikaren parte dela aldarrikatuz. Euskal Herria Bilduk du gehiengoa udalean, 6 zinegotzirekin, EAJak 3 ditu eta beste plataforma batek 2 eta dirudi udalak bere burua Euskal Errepublikaren parte dela onartu duela. Aldarrikapen alde bakarreko historikoa dela dio eunek, historian aurrekariak izan direlako, lehen aldiz Euskal Herriko erakunde batek lurraldearen zati bat Euskal Errepublikaren zati izendatu duela azpimarratu dute. Eta bada aldea mugimenduaren aburuz, aurreko kasuetan Euskal Errepublika eskatzena mugitu baita eta ez independentzia aldarrikatzera. Euskal Errepublika herritar guztien ongizaterako ezinbesteko tresna dela dio mugimenduak eta Espainiar estatuaren parte izaten jarraitzen dugun bitartean ezingo dela herritarren aldeko legerik aurrera atera. Bain zuzen, biharkoan deitu dute agerraldia Plentzian xehetasunak emateko eta urrats gehiago iragartzeko mugimenduaren partetik eta bestelako herritar gehiagoren aldetik. Hauxe beraz kontatzeko genuena bigarren kafeako lagunok. Eskarrik asko bainat aizpuru eguerdiko 12etan informazio gehiago hementxe naiz irratian eta gorain bigarren kafearekin gozatzen jarraitzeko asmotan gabiltza. Bai, Oiana, otxoek aldatu zuten Yellowstoneko ibaiaren joana bidea, baina hau azaltzeko iraganera egin behar da salto. Badago hemen historia honetan nolabaiteko flashback moduko bat. 1985 urtean kokatzen dena. Hortxe izan zen, otxo talde batek, nolabait Yellowstoneko ibaiari eta parke naturalari haren joera aldarazi zion momentua, baina hau nola eta zergatik ulertzeko desente atzera egin behar da. Mila 1926 urtean Yellowstoneen azken otsoa hil zuten ehiztariek. Eta ura ekosistema kaltetzen hasi zen, eta betirako izan ziteken. Pentsa, otsoak desagertzerako momentuan, belarjale nagusien harrapakariak ere desagertu egin ziren. Altzeak eta oreinak libre zebiltzan, eta
hor zebiltzan, libreegi eta nahi adina jaten, gainpopulatu egin ziren, eta naiz eta saiatu ziren nolabait, animalia hauen populazioa kontrolatzen, ez zuten lortu, ez zegoen altzeak eta oreinak garatzen jarraitzeko muga jarriko zuen inor, hasi ziren sahatxak, astigarrak, makalzuaitzak eta bestelakoak presio ikaragarria jasaten, eta gero eta urriagoak ziren, eta poliki-poliki hasi ziren desagertzen andere matxak edo groseiak, abiak, irusta eta bestein bat belar eta zuaiska ere, jan eta jan zenbiltzen, eta belar jaleak hazi eta hazi, poliki-poliki, migratorio xamarrak ziren komunitatea haiek sedentarismoan erori, ibai ertzeetan eta lasai zebiltzen, eta jan lurraren egonkortasun hori ere nolabait aldatzen hasi ziren. Pentsa, loreak eta haziak ere hasi ziren desagertzen, eta honek insektuetan, hegazti txikietan eragina izan zuen. Mamifero txikiek ere bera, harrapakari txikienak, nolabait azeria eta tejoia, hegazti harrapakari txikia hoiek, eta batez ere, ikaragarrizko eragina izan zuen kastoreen populazioa jeisteak. Ze, bada zerbait, akaso inoiz atentzioz begiratu ez duguna, da kastoreak, azteko sahatxarekin elikatzen direla neguen, baina batez ere sahatxa eta bestelako zuaitz adarrekin presak egiten dituztela, ibaietan. Zergatik egiten dituzten? Euren elikagaiak hor pilatzen dituzten, nolabait negurako prestatzen, harrapakarietatik salbu egoteko urazpian denbora asko egon daiteke kastorea, eta horrek sortzen du ibaietan ikaragarrezko eragina. Emari aldatu egiten du, abiadura zertxo baite frenatzen du, eta horrek egiten du nolabait, emari hori kanala edo mantentzea. Baina ibaiak gero eta lur gehiago zeraman, gero eta adar, sustrai, zuaiska, zuaitz gutxiago zuden, lurrak gero eta makalago, eta poliki-poliki ibaia hasi zen igadura hori sortzen, eta berarekin lurra eramaten. Eta horrelaxe zabaltzen, eta zabaltzen, eta zabaltzen. Abiadura asko, zabaltzen, abiadura galtzen joan, eta gero eta kanal gutxiago zuen, eta temperaturak uran gora egin zuen, berotu egin ziren temperaturak, izokinak berazia ezin ziren bertan bizi, eta larreak ere gero eta gaine esplotatuago zuden, gero eta sanda bezala, larre gehiago zegoen, larreak gero eta utxalago, gero eta kaltetuago, eta bertan belarjaleak libre eta libre. Ikaragarrizko degenerazioa sortu zuen honek Yellowstoneko parkean. Paisaiara bat aldatu zuen, eta zientzialariak antxe zebiltzan erotu beharrean, nola hori irauli. Berriz ere otxoak 1985ean 41 kanadiar txertatu zituzten Yellowstoneen. Eta eragina oso azkarra izan zen. Naturaren erresilientzia ikaragarria da, eta antxe erakutsi zuten, belar jaleak hasi zirelako beraien jarrerak aldatzen, etxe biltzen ibai ertzeetan libre eta lasai berreskuratu zuten euren joera migratorioago hori, alerta bizitz hori, beldurra berpiztu zen, eta ibai arriberetan, sedentarismo hori usatzean, pixkanaka ibai ertze horiek erasi ziren. Leheno kontatu dugun prozesua, iaia alderantziz ematen, eta poliki-poliki, honek sortu zuen, Yellowstone berriz ere, nolabait, bere onera etortzea. Egia da oso parke natural berezia dela, horre, mugimendu tektoniko, sumendi arrastoak, uste dut 600 urtez behin edo egoten direla horrelako erupzioak, eta oso prozesu komplexua da, eta gerora ikerlariek pixkanaka erakutsi zuten, otxoengatik soilik etzela izan. Faktore asko egon zirela hortartean, puma eta hartzen populazioak ere berreskuratu zirela, hauek ere harrapakari handiak dira, eta honek ere sortzen zuenez, horreka hontan bere laguntza edo, baina historia oso ezagun egin zen, 2014an TED Talk horietako batean George Monbiot kazetariak ekarri zuelako. Pero bideo ikaragarria ederra gaude honen inguruan, eta hor YouTubeen saltxatuz gero topa daitezke, eta historia esan da bezala, pixka bat badago, otxoen presentzia hori, gehiegi azpimarratzeko joerarekin, noski, eragina bere bizikoa izan zen, baina, bazauden faktore gehiago esan da bezala, baina kontua kontu, honek erakusten digu naturaren oreka hori zenbateraino den beharrezkoa, eta nola hain
ez dakit, kriminalizatu izan den otsoa bezalako animali eder bat, den garrantzitsua gure ekosistemak mantentzeko, naiz eta, nekazari eta batez ere abeltzainen ikuspegitik beti izan den, arerio ikaragarri bat, eta gure imaginarioetan ere, otsoa beti izan den gaiztoa. Txano gorritxuren kondairetatik hasita, hartzaia eta otsoaren ipuina hauek, ez? Irutxerritxoetan ere, aita ere, beti otsoa gaiztoa eta. Xabi Zeberioren pausi honekin egingo dugu minututxo bat, hartu arnasa, ostirala da, bagatozela, proposamen mordoarekin urrengo egunetarako, eta laizter, Joseba Paulaza gure kafe utxaren gonbidatu ere gurean izango dugulako. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak, bigarren kafea. Where do we go? Go from here. May I lightly want to see another year. Down to the water, down to the deep. Ostira da, down to the deep, gu up to the high, zein da. Baina goruntze ostirala eta asteburuarekin, eta batez ere, gaur ostirala izaki egun oso ederra delako arte eszeniko eta gozatzeko. Egun berezia ez duzu parrandasko egina, baina zerbait egina duzu, begira, hementxe proposamen batzuk esango dizkizuegu. Gaur Euskaldungak bakarrizketa lana edo, bi artista dira, baina bakarrizketa formatuan bezala, Gernika Lumoko Lizeo Antzokian egongo dira Aroa Blanco eta Maite López arratsaleko 8:00, eta Euskaldun berri eta Euskaldun zahar izatearen goraberak edo partekatuko dituzte gurekin, sor daitezken egoera ezberdinak, eta hoietatik abiatuko dira. Eta humoretik ere, Algaraka bakarrizketa lehiaketaren finala izango da Bergarako seminarixoan gaur 8:00. Maiatzaren 10 ekintzion lehiaketa honek, bertan bakarrizketa ezberdinak eskaini dira, eta gaur esan bezala, finala izango da Bergarako Jardun Euskara Elkarteak eta Goiena Komunikazio Taldeak elkarlanean sortutako ekimen banda, primeranekin batera, eta beraz hortxe, proposamen bat ondo pasatzeko. I won't look for escape, 'cause I still believe that love is worth the wait. Down to the water, down to the deep. Let's grow tall again, we are still here. Eta ikasturte amaieran gaude, herri askotan beraien kulturetxetako edo kultureragileen taldeen antzeslanak edo dantza ekitaliak egingo dira, eta adibidez amateur talde bat izango dugu Elgoibarren bertan, bere herriko taldea, Taupada antzerki taldea, Elgoibarko herri antzokian 8:30 gaur, ilargia eta desioaren artean lana eskainiz. Eta estreinaldi bat ere badugu, Lurrez estali. Izuranen izango da arratsaleko 8:30, eta hainbat asteburutan zehar Axut iparraldeko konpainiak bertan egingo du lan hau. Ostiral, larunbat eta igandetan, asteburu honetan hasi eta ekainean zehar. Esan bezala gaurkoa estreinaldia izango da, eta laborarien errealitatea oholtzara eraman nahiko dute ziur, egitasmo interesgarria izango dela, berezia eta ezberdina.
Eta seguraski berezia ere lekua non egingo den lan hau, ez? The Old Bachelor, Hernaniko txillida lekun izango da, 7:30 uste du leku horrek dantzarako eta oroa oso espazio, edo zertarako, espazio berezia eskaintzen duela, eta bertan izango dira Kresala dantza taldekoak ikuskizun hau eskaintzen. Henry Purcell kompositorearen suitea erabili dute hau egiteko, eta dantza historiko eta barrokoan begirada jarriko dute, eta euskal dantzak ere hor ze ekarpen egin dezaken edo nola eragin duen honek guztiak erakutsiz. Eta beste estreinaldi bat ere izango dugu gaur Amurrion, bertako antzokian 8:00, Atxin. Estreinaldia esan bezala, performance eta dantza vertikala uztartzen dituena. I am not the only traveler who has not repaid his debt. I've been searching for a train. Larun baterako proposamenak ere baditu. Hoixe, bai, gaurko gonbidatua gaur hemen gurekin izango da, baina bihar Donostiako antzoki zaharrean izango da 7:30, Sagastitata ta Jesus, Sagastitarta. Bai, ez dakit zer da. Sagartartan pentsatzen ari zinen oiana. Ai, begira. Ez, baina, nioke muzin egingo, Bai? Sagastitarrak beraz. Hoixe bera. Eraitsi SL lana ere Bilboko Azoka Parkean izango da arratsaldeko 6:00. Goitibera antzerki taldearen lana da, kale ikuskizuna, eta beraz, kalean izango dira, eta gainera, kalea ere ardatz du lan honek. Espazio publikoak eta jokoaren inguruko hausnarketa eskaintzen baitu. Eta beste proposamen bat, ez dakizuri Michael Jackson, gustatzen zaizun? Enaizola... Oso zalea izan? Esan, mito handienen nahiko sinmaseko jarraitzaia naiz. Taylor Swiftena. Bai, eta bastakite jendeak kuinekin ere baduen pasiori nik ez dutela erabat elkarbanatzen. Bai, nahiz pixatola. Niko nartzen dut, beti pentsatu dudala izango zela kontzertu bat, dantzatzen zuen moduagatik eta ikusgarria izan martzuna, pena ematen didala. Bai, joan ez izanak, baina Alegianik, aukera izango banu norbait berpisteko, hori izaten da, ez? Norbait berpiztuko zenuke kontzertu bat ikusteko, ez? Michael Jackson etzen izango. Igual Elvis berpiztuko nuke lehenago. Bai, begira. Elvis gustoko du, baina batez ere estetika garaia. Beste zerbait eskintzen du. Menderdialde giro hori... Bai, ala esango nukenik. Orduan zuak asoetzea jungo, baino nahi duena, joan daiteke gaur Iruñako Aiarre antzokira 8:00 Michael's Legacy ikuskizuna eskeniko dutelako bertan. Eta iganderako ere proposamena botako ditut? Gauza derra da igandeari etikina eta zuku ondo ateratzea, ez da? Guk zeingo deu? Hori gure artean geratuko da, ez da? Guk, akaso baten bat hor bengantza dezakegu? Arratsalde girokoak behintzat guretzako ere izango dira. Oso egokiak izango. Igandean, esan bezala, amatxit ditxit, eta zuri eskeniko dituzte Debako Ispiluen gelan eguerdiko 12:30 Goitibera antzerki taldekoak aipatu dugu larumatean ere beste emanaldi batzuekin egongo direla, baina hori iganderako 2 pieza labur dira, biek gai sozial edo politikoak lantzen dituzte, eta hortxe proposamen bat. Baina markinan ere, badugu zerbait, autokarabanie. Ara. Bertako Arretxinagako zubian eskeniko da, edo zubixan, berai jartzen duten bezalaxe, 6:00, eta Abarka antzerki taldearena da. Ander Lipusek zuzentzen du bertako amateur taldea, eta hemen izango dute emanaldia. Eta dantza ikuskizun bat ere badugu, Elirale konpainiarena goizeko 10:00 eta eguerdian 3:00 eskeniko dena Urruñan, eta Oian Indartek dantzatzen du pieza honetan, eta Pantxika Telleria da bere zuzendaria. Ordutek xelebreak, goizeko 10:00 eta arratsaldeko 3:00? Bai, ez da oso, edo goiz ez nahu, edo hortxe bazkal, Badakigu Urruñan zertxo baite lehenago bazkaldu zaleak direla, baina tira, 3:00 pixkat, bai. Guri ez datorkigu bereziki ondo, ez da? Ez bereziki. Aizu entzuleok, goizeko 11:20 izango dira 3 segundu barru, tartetxo bat hartuko dugu gure urrengo gonbidatua mikrotik kanpo agurtu alizateko, eta segituan tartetxoa, behar bezala, zuekin ere aurkeztu eta agurtzeko. Let me see what spring is like on Jupiter and Mars. In other words, hold my hand. In other words, gramofonoa, istitzu pinatxorekin.
Fill my heart with song and Fly Me to the Moon honekin Frank Sinatra gogoratuko dugu 1918an New Jerseyn jaioa. 1918ko abenduaren 12an. Eta zerran pare bat lerrotan kantari bikain eta beresi honi buruz, bere edozein grabazioa ditzeko gomendatzeaz gain, ahotsa bezala ezagutzen zuten, eta hori zerbaitengatik izan entzen, ez? Gusto handiko kantaria izan zen, Frank Sinatra. with song, let me sing forevermore. You are all I long for, all I worship and adore. In other words, please be true. In other words, jada entzungai duzue gramofonoaren azken saioa. Gure webgunean eta podcast plataformetan. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak, bigarren kafea. Breaking my back in the heart of this land, feet above water and soften in sand. I could have this. But I find the heat is too harsh on the skin. Drowning in light, need the cold to sink into my soul. My soul. Joseba Apaolaza Jauregi. Urretxu, aktorea. Lehen aldiz oholtza zapaldu zuen eguna ondo gogoratzen du. 6 urte besterik ez zituen artean, eta buruz ikasitako bertso bat eskaini zien bertaratutakoei, ogia eskuan. Ordutik, ogibide izan du oholtza, eta asko izan dira buruz ikasitako pertsonaia eta testuak. Hala ere, 14 urte pasa behar izan ziren berriz ere oholtza zapaltzeko. Izan ere, magisteritza ikasi zuen, aurrezkuntza. Euskaraz egiten zuen lehen promozioetakoa izan zen, eta berehala topatu zuen lana. 4 urtez, irakasle lanetan ibili ondoren, uztea erabaki zuen, eta bere benetako pasioari jarraitzea. Antzerkiari. Antzerkiko irakasle honenak inguruan izan zituela esaten du batzuetan. Haurrak hori exe direla esaten baitu. Eta kasu horrek animatuta edota barruan zeukan arra jarraituta, dena utzi, eta antzerkiari ekin zion. 80ko hamarkada zen, eta 1983an, orain antzerki taldearekin lanean hasi, eta oholtzara bueltatu zen. Txikitan Josei nazio, gero Joseba Iñaki, orain Joseba. Horiek baino askoz ere gehiago dira jakina gorpuztu dituen pertsonaien izenak. Izan ere, telebista, zinema, eta batez ere, antzerkian ibilbide oparo bezain esanguratsua duen aktore eta profesional bikaina da. Hasi zenetik, non ez dugu Josebaren lanen batez gozatzeko aukera izan. Telebistan, hainbat telesaietan izan dugu bera ikusteko aukera. Bieta bat, Jaundaia, Bertzainak, DBH, Pilotari, Goenkale, Periodistas, El Comisario, Aquí no hay quien viva, Amar es para siempre. Zineman, lehen castinga
100 metro pelikularentzat egin zuenetik, beste lan askotan ikusi ahal izan dugu. Si quiero, El final de la noche, Kutsi da zu bidea Isabel, Baztan, El silencio de la ciudad blanca, Soinu jolearen semea. Baina batez ere bere ibilbidea antzerkiari lotuta dagoela esan genezake. Euskal Herriko herri gehienetako holtza, areto edota frontoietan aritu dela esan genezake eta. Momentu honetan bertan 2 lanekin ibili da batetik bestera, Sagastitarrak eta Esnearen kolorekoa, eta zerrenda luzea izan arren, hauek dira parte hartu duen lanetako batzuk. Konpromisoa, Iparraizearen kontra, Sisiforen paperak, Obabakoak, Erresuma, Rita, Arte, asko izango ditugu ziur aski oraindik ikusteko. Langilea, umoretsua, lankide ona, giro paregabea sortzen duenetakoa eta konpromisozko pertsona. Horrela izanik, ezin gurekin zuen konpromisoari uko egin jakina. Ongi etorri bigarren kafeko kafeutxera, Joseba Paola Zajauregi. Eskerrik asko, zabalik utzi neuzu. Joseba, erreakzio nahiko izaten da oianaren sarreren ostean, batez ere tarteka deskubritzen duzuelako iraganean gogoan etzen dituzten hainbat gauzare badaudela, ez? Hola, intxe esan dezu. Aizu, lehen galdera nik egingo dizut, gero gehientsuenak oianak, eta lehen galdera bigarren kafe izeneko saio honetan, eta kafe hutsa izena duen arte eszenikotako protagonistak zaituztegun honetan, nahiko galdera erresa eta zuzena da, kafe zalea zaren bai ala ez, esan behar dituzu. Bai, naiz. Kafe bat eskainiko nizuke, gaur goizean gure azken kafe ondarrak bukatu ezpalira. Ai ba, Beraz, zu bukatu itxuzu. Eskerak Ondo beteta etorri zean. Baina, ondo beteta etorrita ere, mikro eta oaren arteko distantzia hori pixka betetzen badiguzu ere eskertuko dizu, Oso, egina dago. Dena zuretzat, oiana? Danaretzat. Bueno, Joseba, eskerrik asko, hemen gurekin gaurkoan izateagatik, eta pixkat atzera ingo dugu. Hasiera hoietara esan dut, magisteritza ikasi zenuela, 4 urtez aritu zinen lanean, irakasle lanetan, eta nik esan dut eta elkarrezketaren batean entzun izun, hor zenituela antzerki irakasle honenak, aurrak. Nolako esperientzia gogoratzen duzu aurrekin edo zer ikusten zenien beraiei antzerki zaletasun hortan edo antzerkian? Bueno, esperientzia alakoa izan zen, egia esan nik magisteritza euskeraz esan duzun bezala bukatu berriak eta seitun lan eskaini ziaten. Gertatzen da lehenengo urte ura Martuteneko ikastolan, berezia izan zen. Nik uste okerezpanago eta 13 eta 14 umen itula 5 urtekoak, ni hasi berria, nire teori guztiak buruan, eta kostatako urtea izan zen, ume asko zielako, energikaragarri eskatzen zuen, eta baina urrengo beste 3 urtetan, ume txikitxo talde bat hartu nun, 3 urtekin, eta 3 urteak beraiekin egin ditun da gura xamurragoa izan zen. Baina egia da bai batean da bestean eta aurrak tartean direla ere ez da nik asmatzen nahi naizen zerbait, beraiek dira interpretazioaren errege eta maixu eta printzesa, azken finean interpretazioa eta jolas dramatikoa mundua menderatzeko herramienta ezin hobea delako. Eta esan dut aurretik 6 urterekin holtza batera igoa zinela bertso batzuk. Botatzera gogoan duzu, ez da, egunura? Bueno, audioa oendi telefonan bueltaka dabil, ere hautsa 4 urtekin, ze txiripaz eta grabatu izan zen, pentsa zenbat urte diren, eta gaina arrezkio jakin, grabazio bat ere bazegoela, argazkia ere oso harro erakusten diot, galdetzen dian, guztapide alde batean, da Salvador erbestean, da ni erdian, nola bokailo eskuan dudala, nire ikasitako bertsugura botatzen. Bai, gura izan zen egia esan, nik beti pintxat izan dut eta ondorioztatu izan dut, ez gure izan zitekela, azken finean nire ogibidea izan daren jatorri bat, ez? Benetan esperientzi bortitza izan zen 6 urtekin, eta han jaso zan txalo zaparra da berezetzan niretzako, Salvador bera entzazan, baina nik niretzako izan baditu zela hartu nun, eta arro ibilitzen kabitxo zinik, eta gero pentsatu izan dut, han jasotako emozio horiek ere eraman dindutela, ez gainontzean arrezko izan dudan
esan dako, hogi bidera. Galdera zakit oso ondo zintzen, Bai, ez, garai horiek, bai, egun ura ez eago gantzen. Bai, benetan berezia, eta han jasotako adrenalina guzti hori, eta txaloiek, eta holako, esperientzi importante horren ikuste, bai, aztarna utzi zidala, bai. Eta aztarna hori pixkat ez, guztiz jarraitu zenuen, ezta? Magisteri, irakasle bezala 4 urte eman ondoren, uzte erabaki zenuen, eta buru belarri sartu zinen, eta arrezkero gelditu gabe. Bai. Bigarren aldia izan zen, justu magisteritzan, bakizu orduan ere, kurso bukaerako, edo karrera bukaerako emanaldi bat egitea erabaki genuen, eta gauza txatxu txiki bat egin genuen, da, itzi gabe, uste zala, eta hori, baina nik ustetan pixka bat eder, guraxe errebalidan buko bat izan zala. Eta gero egia da, ni Martuteneko eskolan oso gustora egon nintzen, eta fijo egin nahi ninduten, amak etzen ulertzen, nola utzi behar nuen, nolako lanbide polit eta seguru bat, eta hala erabaki nuen, eta egia esan gaur arte. Eta nola gogoratzen duzu, erabaki hartu, eta pixkanaka orain taldea, aipatu dunik 83an hasi zinela beraiekin, zer izan zen zuretzat orain taldea, eta zer izan da euskal kulturgintzarentzat eta euskal antzerkigintzarentzat? Egia esan, gogoratzen dut, orainekin hasi aurretik beste lagun batek enredatu nindun figurazioko bitipo behartzialako Los Angeles zubia, Txema Zubiaren taldearen egin naizun agerpen bateako, eta antxe gaitu ginen figurazio bezala gauza hola espresionista bat egiten, karrazio batzuk botatzen, eta egurrezko eskopeta batzukin, eta haren ondoren sortu zen orainen aukera behaiek irikizuten kurso bat, nahi zuten jendea erakarri, eta bantzuden Maribel Belastegi, Juan Mari Segues, Paco Sagarzazu, Jokin Kueto, Iñaki Irastorza, Kike Diaderrara, haiek zian pixka bat oraineko basea, eta antxe hasi nintzen, egin genuen seitun espektakulo bat, Kontaktos Kabaret, ordungo Printzipen ere aurkeztu genuna, eta gero suerte handia izan genuen, aukera izan genuen Jose Carlos Plazakin lan egiteko, Divinas Palabras egin genuen, eta gura izan zen, Madrid egin genuen lehenengo saltoa. Jo, ze garaiak, ezta? Eta zenbat gauza, nik gutxi batzu besteik ez ditut aipatu, karo, zerrenda ze luzea den, ezta? Oso, Divinasena oso berazia izan zen, zenik beha plaza etorri aurretik, zakur bat atea berri izan nuen zakurtegi batetik, orduan ze altzako zakurtegitik, eta gero txakurrarri erakutsi behar izan izkion, hanka bat mogitzen, bestea mogitzen, erantzun egiten zidan, ere txakurra izan zen 2 urtetan zehar jiran etorri izan, Madrideko Bellas Artesea joan ginanen, hau, Divinas Palabras eskaintzea, nik neukan furgoneta txatxu baten junginan konpainia, eta zakurra eta 7 zakurkumen erekin. Ordurako harrapatutazun beste zen zakurren batek, eta 7 kumekin junginan. Ene! Wow! Eta Madridea, Bellas Artesen hasi, da lehenengo bigauak parkinean pasatu zituzten txakurrak eta txakurkumek furgonetan sartuta, eta handi pixkatea lortu nuen veterinario gune batean, handik oso gertu, ostatu eman zieten txakurkume, eta ordunik egunero hilabete onginan Bellas Artesen, eta egunero emanaldia egin, eta zakurra berriz txakurkumen gana erretiratzen nuen, da, egia esan, esperientzi politia izan zen, da 2 urtetan zehar, hola ibiliginan jiran, beste behin ere gelditu zen, izan zituen beste kume batzuk, eta, baina guztela oso txintxua zen. Begira, bai, hola. Txintxua eta eskatutakoa egiten zuen, ikasi zuen, eta orduntxe, txakurkumeak kamerinu zitula, bigarren aldi hartan, izan zan bakarra, bere showa ez zuen egin ezin zuen aguantatu. Ai, karo. Txakurkumena juna izan. Jarri nahiz batalitasetan. Ez baina politia da. Batalita politia dira. Bai, oso politia dira. Bai. Baina bai, izan zan gauza bitxi bat, ez. Karo. Bai. Eskerrak Goiuri hemen ez dagoen, no? Bai, txakurra nahi, pentsatu edo berdina, Goiuri. Ziko zan olorpegitxua jartzen eta, bai.
Gauza bitxiak aipatu dituzu, gero berriz ere antzerkira bueltatuko naiz, baina uste dut, zinemako lehen kastina 100 metroren pelikula hartako kastin hortan ere, zehose bitxia gertatu zitzaizula, ez dakik konta dezakezu, edo nahi duzu. Bai, oso bitxia ere baita, oso azkar, egia esan kastina uste Hotel San Sebastianen zan, eta Guardia Zibil baten testo bat, separa eta moguko bat eman ziguten, eta Bizpahiru esaldi esan behar genitun, da ni nire kauz erabaki nun, Andaluziara. Zea, azentu emango niola, eta bueno, baina nain ondo inun, azkenean etako baten papera eman ziatela. Orduan Alfonso Hungría zan zuzendari, eta esaten, es que tenías un acento muy raro. Entre andaluz o murciano, eta azkenen hori, lehengo papera, eta etako tipo baten papera inun. Bueno, hori baino bitxiagoa da, benetan, nere lehenengo errodai eguna. Bai? Bota. 124 batean, produzioko baten azana, hola, 124 baten, gino zen, Ramon Agirre, Enrique Salaberria, oraintxe berri zendua, Bea Txofer, Fitipaldi papera iten, Ramon Agirre, Patxi Bizker zauritua eta ni atzean. Patxi eta biok atzean. Eta, ez barkatu, Patxi horrean da Ramon eta biok atzean. Bueno, kontua da 1 metro zan. Eta nei tokatu zitzaidan, benetan, kontatzen dudan bakoitzan, nik ere sinistu ez dut egiten, baina eseri arazin induten, niko piloto nintzen, orduan, hankatartean jarri ziaten magra, zala esaten zioten sonido direktoko aparato bat, eta antxe sartu beharra zeukan. Nik neukan perilla bat, ze kamaraz justu kapotan, kanpo kamarakar egiten zuten da, baina, bueno, ala modukoa, bentosakin aurrean zijon, baina perilla neregan azetorren, eta nik perillakin akzionatzen un kamara. Magra ere bai, eta gero klaketan neukan. Beraz, nire benetako lehenengo sekuentzia, ala egin behar izan nun, esan, jode, orduan pentsatuko nun, zinan kontu hau, hemen denetik egin behar. Bai. Beraz, egin zen sekuentzia, soinua, grabatzen, kamera, grabatzen, klaketa, grabatzen, hiru gauzak egin behar nik, jode, hau ez da nierrexia. Low cost, rodaje azkenen, Low cost, total. Eta azkeneko toma hori, lehenengo toma hori nik uste tainun urduri nola, esan beharreko esana... Esan beharrean. Aurreago esan nun, ikusin behar nun tipo bat, eta ura ikusi aurretik, rasantea pasa aurretik, botan nun esaldia, eta baino ez zaita harritzen, esan nahi da, emantzizkiaten anguziekin. Bai. Botazten umentzen. Lautik hiru ondo gintzen ituen. Aipatu duzu, ez, Guardia Zibilan papera egiteko kastina intzen nu, bueno, paper ezberdin asko eta askotan gaiztuan ere indezu. Ez dakitzeatik, dira zintza aurpegia dakan, ez? Aurpegia bakarrik, ez? Bai, hain txintxa aurpegia du, ez da ibanik. Ez da ibanik. Ez da aurpegi, txintxa aurpegirik ikusten egia da, ez? Bromatan esan izan dute, bai, enkaskilatutan hau, ez, paper olakotan, ez? Eta egia esan, bai, asko inditut, gaizto xamarrak, eta gero militar eta militareztian, bueno, esan nahi dut, armat artean ibilidan personaien artean, nik ere daukat, bueno... Historiala hor. Historiala, egia esan, etakoak aparte inditu dara 3-4, Polizia Nazionala, Guardia Zibila, Reketea egin dut, legionarioena ere egin dut, beraz ez dakit bakarren falta zaida. Legionario momentuko tatuajeren bat etzaizu geratu gorputzean, ez? Ez nituen, ez maniobra ere, espentzi bikaina izan zan, zehazki legionario papera tokatu zitzaidan egitea, Cuentos de la Guerra Saharaui izeneko pelikula batean, dokumentalista batek eintzun lehenengo luzemetraia, baina bitxikeria izan zen, grabatu behar izan genula Tifariti da, bueno, Saharaui daukaten territorio liberatuaren pixkat, bueno, gunea, ez, da, destakamento militar bat. Gergeratetik gertu, momentu honetan gerra giroan dagoen gunetik gertu? Oso gertu, berez muralla, esan nahi dut, gero marrokiek eraiki zuten arresia, ez dago handik urruti, bueno, batoki bitxi batean, basamortuan, noski, ez ere zinguratua, ondarrez inguratuak, bantxe rodatu genuen, 15 egun pasatu genitunan, eta, bueno, benetan esperientzi bitxia izan zen. Alakoa litzateke,
nire bizitza laburra baina. Aipatu dugu pertsonaia batzuk, ez? Aipatu dituzu. Oroar baduzu pertsonaiak lantzerako garaian moduren bat edo gustatzen zaizu bide batetik joatea bestetik. Hainbeste izan dira, karo, oso ezberdinak, ez? Baina ez dakit lantzeko momentuan baduzu hola zerbait? Ba, nik esango nuke ez. Ez. Eta handik eta hemendik egia esan garai hartan antzertin ere sartzen ez zieten, utzi esperientzik ez neukalako, eta bat urtekin ze esperientzia eukiko nun, baina, bueno, ikasi kursoak eta berziklatzen saiatu izan naiz urtetan zer, baina ez nuke esango metodo daukada, nik ez da gutxiago ere. Azken finean nik uste dela, nola baiteko popurri bat, ez? Zuk, bueno, ikasi ez donaren, edo zure intuiziaren alabaiteko. Bueno, azken finean nik egiten dutena da irakurri eskaintzen zaidana. Nik beti pentsatu izan dut interpretazio baten arduradun nagusia parte importante batean idazlea dela. Beak egin behar du zure lan hori eta jakin personajeak nundi nora dijoan. Bueno, zenbat eta garbiago euki erresago izaten da bide hori zuk zerbait irakurtzen dezunean. Eta ez daukat beste misterioik. Gero jendea asko atentzia ditzen, nola ikasten dituzu gauzak buruz, bueno, nire sekretua da, nazkatu arte errepikatzea, ez daukat beste sekretuik, ez? Orduan bat eta beste hori da, paperari begiratuz nik beti imaginatzen dut, edo egiten dut nire ideia bat, nola izan daiteken personaje hori, o nola itzen behar duen, edo nola jokatu behar duen momentu hortan, ez? Konkretuki, eta ez daukat beste zeik. Telebistari buruz ere hitz egin genezake, baina pixkat antzerkiaren mundura sartu nahiko nuke. Aipatu dugu agendan lehen bihar Antzokizarrean izango zaretela Sagastitarrekin, esan diguzu akaso azken emanaldietakoak direla. Orain dela gutxi ere Madrilen aipatu duzu egon zinela bere garaian, baina orain dela gutxi ere Esnearen kolorekoak antzeslanarekin aritu zarete, hortxe ere. Zer moduz, askotan gertatu zaizu antzeslan bat, baino gehiago batera, ez, tartekatzea. Azken hauek zer da Esnearen kolorekoa adibidez? Akaso oraintxe egiten ari zarena? Bai, bueno, Esnearen kolorekoa berez oinarrituta dago izen bereko eleberri batean, Neil Sandereñoak, oain izen etzait etortzen idatzitakoa, uste hemen argitaratu zela 2014-15 arte hortan, Madriden arrakasta handia izan zuen hango libreroen saria ere jasozun, eta Jantjaka konpainia, Fernando eta Mireiak, bueno, segika hasi zitzaien obrari eta idazleari, eta azkenen Fernandok zuzendutazun lehendik ere beste emakume honen idazle honen beste obra bat, eta azkenen, aurra intzuten, ibilidia 3-4 urte bueltaka gauzak lotzen, eta gu gauzatu izan dugu, eta hortxe biligea bueltaka, hemen gira polit bat egin genuen, askarra, eta oain berriz Madriden eman ditugu 20 egun, eta gustora, bai, jendeak ere angustoz jaso du, jende asko etorri izan da eleberria bera ezagutzen zuelako, eta horre jende asko ekarri digu, baina bestela ere txalo beroa jaso ditugu, eta, kontent bueltatu beha, bai. Nire aita hoietako bada, zen nire aitak irakurketa talde batean irakurri egin zuten uste dut, obra, eta orduan esan zian, oian antzeslan hau dago, eta nire aita agian antzerkira, entzun akaso pixka gutxixi entzuten dulako orain, ez da eroso goten, eta joan zan bereziki liburua irakurri zuelako. Liburua bai, asko eman da, bai. Eta esperientzia politia esan duzu. Bai. Gero esan diazuna, nik aukera nahiago izaten dut gauzak banan-bana itea, baina, askotan ez da posible, eta egia da ere, orain lehen oain dela 10 urte, nik uste obrak beste ibilbide luzetxoago egiten zutela, dana murriztu da, orduan lehenago bukatzen dira espetakuloak, eta orduan, normala da. Nei tokatu izan zait, eta, beste batet, perez asko emate izo batzutan, baina, reperterioa daukazunen, gertatu izan zait, 3 eta baita 4 obra ere, eskudu artean, bukatu ezinik eukitzea, eta gero horri gehitzen badiozu batzutan, batzuk bi hizkuntzatan egin bare dituzula, azkenean, disketea bete-bete daukazu, eta etze akordatzen batean eta bestean beste kontu guztik aztuta izaten ditugu askotan. Aipatu duzu, ez, orain obrek akaso lehen baino gutxixio irauten dutela, ez dakit nola ikusten duzun gaur egun antzerkiaren eta euskarazko antzerkiaren egoera gure inguruan? Bueno, nik ondo ikusten dut. Egia da, pixka bat dana
azkartu indala, ez? Eta gauzak ematen du ahalik eta azkarrago konsumitu behar diala, eta programazioak ere eraberritu urte batetik bestea, eta bueno, horrek eraman gaitu hortara, ez? Lana gutxiago eskaintzen diela. Orokorrean esango nuke, nik uste, ez dakit, ondo gaudela, ez gaudela gaizki, ez? Eta hemen bereziki, ez? Lehengon eta kontuak ateatzen, ez ni, esan nahi dut, Fernando Bernoes eta Txantxaka konpainiak, beraien ekoizpenak eta beraien tartean dauden zuzendaritza diela, bai Mireia eta bai Fernandok, 8 espektakulo pasatuko dira Madridetik, beraiek parte hartu dutenak. Orduan esatezu, kontxo, bada zerbait. Bada zerbait, zenba konpainiango dira Madriden horrelako egora berean, ez? Orduan, bueno, nik uste, alde batetik esanguratxoa dela, eta, badagola, ez? Badagola movimendua eta egiten diela gauzak, ez? Gero egia da, horti bakarri bizizatea zaila dela, eta, denetik egin beharra daukagula aurra egiteko. Aurreko astean ez genuen kafe hutsa tarterik hartu, baina duela 2 asteko gonbidatuak utzi du galdera bat zuretzat eta pixkat Euskal Antzerkigintzari buruz aritu ginen berarekin, bera Nafarroakoa da eta berak aipatzen zuen ze zailtasun zituzten beraiek Euskal Autonomia Erkidegoan aritzeko eta baita Nafarroan ere zenbaitetan. Eta uste dut galderak, baduela zerikusirik pixkat. Egunon, Joseba, hor nire galdera. Nola ikusten duzuzuk Nafar eta Euskal Erkidegoko sortzaile eta ekoizpenen arteko barlazioa eta elkartrukaketa? Uste duzu badagoela hor nolabaiteko muga edo eten bat bi espazioen artean? Hortxe galdera, horretu. Ez da errexea, akaso, Bueno. Ez da errexea, eta egia esan, nik uste dut guretzako errexagoa dela Nafarro aldera joatea eta gure lanak, Euskal Herrin ekoiztutako lanak Nafarro aldean erakustea alderantzizkoa baino, hori dudari gabe. Orain usten dut alde hortatik gabezi bat eta galera badagoela beraientzat, ez? Orokorrean, ez tamaina berdina, baina Ipar Euskal Herriarekin gertatzen da ere bai, ez dagoela hola gezurra dirudi, baina ematen dugu bai ez dakit muga invisiblea daudela, eta benetan ez dago nola baiteko, azken urteotan akaso geixo bai, ez, badago, beste jun etorri bat, ez, baina egia da gabezi handia daudela bai, ez dut ukatuko. Aipatu duzulenez, batzuetan 3-4 obra, orain esan dugu bihar ere Sagastitarrakekin arituko zarela, Txalo konpainiarena, baina uste dut eskuartean proiektu bezala ere Txalok baduela garai batean egin zenuten arte, ez artea, eta lehen ere Ramon Agirre aipatu duzu, berriz ere Ormazarekin ere, Asier Ormazarekin ere aritutakoa zara. Noizko edo, esan daiteke zerbait proiektu honen abia puntua? Bai, izatez gainea fetxak badaude, iraila hasierako Donostiko Antzokizarrean, beraz, kontua da, oinik ez gehala hasi, baina hasi beharra dukagu, eta ni pentsatzen dut uztaila eta abuztu bitarten, prestatu beharko dugula. Egia da, hauen dela 19 urte egin genuen antzeslana dala, arte esan nahi de Jasmina Arrezarena, mundu osoan egin izan da, eta egiten jarraitzen duen obra bada, eta Ricardo Darín, esan nahi dut, oso jende importanteak beti egin nahi izan duten obra bat da, eta jende askok egin duen obra bat, Madriden bai, elenko desberdinak egon dira, etengabe egiten dira produzio berriak, eta, nonbait Xabier Agirrek, Txaloko buruak, lortu du berriz ere eskubideak, eta berriz egingo dugu, Hirurok, esan nahi dut bain dela 19 urteko reparto bera izango ea, Ramon Agirre, Asier Ormaza eta Hirurok egingo dugu. Ikusiko dugu, azken finean, 20 urte gehiago ere baditugu, eta, ikusiko dugu. Baina, gogoz, berez da obra bat, zautzen espadezue. Nik uste dut bere garaian ikusi nuela, baina, karo. Bai, argumentua edo behintzat planteamentua oso erresa da, 3 lagun burgexamarrak eta haietako batek kuadro zuri bat erosten du eta dirutza bat ordaintzen du.
bueno, hori da pixka bat liskarraren abia puntua, azken finean gero ez baian jartzen dira beste gauza asko, beraien arteko harremanak, eta sarreak, eta gaizki ulertuak, eta abar luze bat, ez. Baina oso ondo idatzia dago, oso ondo kontatua, eta bai, gozagarria, gustagarria. Eta ziur polita izango dela berriz ere hiruak elkartzea, ez da? Hala, espero, Bai. Beste artista askorekin ere lan egin izan duzu, eta azken aldian egia da ez, lan asko oso koralak eta jende askokoak izaten direla, adibez Jantxakaren azkenekoan ere, 6 bat edo bazaudet, ez da? Orain bai, 6 daude, bai, da arrezko aurrekoak ere bai, bueno, Sisiforen paperak egin genuen, eta Soinu Jolaren semea ere bai, reparto zabala dia, gaur egun normalean egiten dianak inalderatu, azken finean, bueno, hortik gora, olako zenbakiak eta olako reparto ja zabalak esaten dianak, alik eta zailagoa dielako, gero, etekinak ateatzeko, eta daurre egiteko, eta saltzeko. Bai, Sisiforen paperak ekarren nahi nun pixka bat, baina zukagian beste galderatxo bat egin nahi zenion lehenago? Aipatu dulako zerbait, Ez, bai, aipatu duenan Sisiforen paperak gogoratu nahi zan. Hausnarketa uste dut noizbait egin dugula, ez? Horrelako proiektu ambizioso bat Euskal Herrian egitea zein den garrantzitsu eta aldi berean ze bide gutxi egin ahal izan zuen Sisifok, akaso gu nahi genuenerako behintzat, ez? Lan ikaragarria zen eta Euskal Herrian pentsa aipatu duzu 6 korala da, baina Sisifon igual 10 edo aktore zinaten. Oso emanaldi ambiziosa zen eta baute dagoen lekua, ez? Gure herri txiki honetan horrelako lanak sortzeko, Joseba. Bueno, lanak sortzeko baldintza behar dira eta laguntzak behar dira, esan nahi dut. Zailena gero askotan izaten da, bueno, hori erakutsi alizatea. Azken finean hori da, eta hori da zailana dana, ez? Egia da pixka formatu handiko obra zala, eta bueno, eskakizon bat tekniko batzu ditu, eta behar dituzu espazio egokiak, baina azken finean gero behar dana da, ere bai, dirua kontratatzeko eta erakusteko lana. Eta hori horregoten da askotan gabeziak eta mugak askotan hor daude ez. Ni pixkat lan honi buruz bai galdetu nahi nizun, ez? Azkenean bada lan bat, bainigok esaten zuen bezala, ez? Guretzat, euskaldunontzat, ez? Pixkat, ukitzen gintuen gaia, ziur aski zuetako bakoitza ere, uste dut zu gogoan duzula, bertan irudi batzuk agertzen dira, manifestaziokoak, zu bertan egon zinela, pertsona errealak, ez? Nolako esperientzia izan zen hori gero haietako batzuk aretoan bertan egotea lana ikusten, Arkaitzkan oren testura. Ze prozesu izan zen lan hau? Bueno, egia esan berezi egiten duna pixka bat proiektu hau bera da, azken finean hori, zuk esan duzuna, kontatzen nahi gehalako gerrek bizitako, guk bizitako gauzak, ez? Eta gure azalean bizi izan genituen gauzak noski alde batetik. Irakurrea edo biztanle arrundu bezala bizi izan genuen, eta atera ginen kalea horren kontra egiteko ere bai. Gero noski guk antzerkian kontatzen dugun gehientsuena, nire kasuan edo gure kasuan zean, redakzioko jendea eta nola jokatu zuten horren aurrean, eta hori dana kontatzen da. Baina akaso bereziena hori da, ez lehenengo aldia dela nik uste, gehiegi errepasatu gabe ere, baina azken finean zure bizitzan hain gertu egondan kontakizun bat taularatu alizatea, ez. Azken 6 minututan murgiltzen ari gara, entzuleok, eguerdiko 12etarako horixe geratzen baita, eta entzuleok diodanean, mezu ere Oiana eta biontzat, azken txampan murgildu behar dugulako Josebarekin, Oiana. Pixka, telebista alde batera utzi dut, baina bai galderatxo bat egin nahiko nizuke, ez da? Telebistan telesai ezberdinetan askotan aritutakoa zara, bai hemengo kateetan edo eta baita Espainiako edo estatukoetan ere, eta badago bat, aipatu dezuna, izan dena agian zuretzat ikusentzunezkoetan master moduko bat. Amares para siempre buruz hori esan zenuen noizbait. Ez dakit, pixkat azaldu dezakezun zergatik edo zer emantzizun horrek eskola moduko bat izan zitekeelako horretan edo? Bai, batez ere eskola bilakatzen du olako formateo batean aritzean, naiz eta, nahi harrapatu ninduen ia 60 urtekin, ia ez 60 urtekin egin nuenean,
egia da lehendik ere Goenkalen aitutakoan nintzela, eta, bueno, Goenkale esan nahi dut, bai, formato hortan, hau da, egunero emititzen dan zerbaiten parte izatea. Eta kasu honetan, Amares para siemprera ala sartu nintzen denboraldi oso bat egiteko, eta, bueno, lortu nun, gainera, denboraldi osoa egitea, eta bai, bueno, neurri batean egokitu du beharra daukazu formatora, eta horrek esan nahi du, zure lana bukatzen dezunean, askotan etxea joan behar dezula berriz urrengoak ikastea, eta ikasi ez dauka besteik, bueno, gauza hauen, kulebroi hauen sostengoa hitza bera da, orduan ez dago besterik, esan nahi dut, dekoratu batean sartzen zea, eta nik egiten duen horrelako persona iguingarri, golpista hiltzaile iguingarri bat, eta, bueno, behar di bromatan esaten nuen, eskiatzea COVID-en garaian tokatu zitzaigun gainea errodatzea, eta, bueno, zorionez bigote, da, bueno, maskarillak ibiltzen ditzan kalean, baina beti beldurrez, haber non baiten, norbaiten muturreko baten zidan, hain putakume galanta izateagatik. Baina bai, nik uste hori eskola hori izan zala, azkenean egokitzea horrek eskatzen duenari. Eta dala, bueno, astean behin, bitan o irutan jun berra daukazula, eta gainera aprotxatuko dutela, zure sekuentze guztik egun horietan jartzeko, eta tokatzen zaizu egun batzuk, igual, bueno, ez dakit, 18, 15, 20, 25 horri alde defenditu behar dituzula buruz. Dala, bueno, aztakeri txiki bat. Aztakeri txiki bat, baina, bueno, azkenen ere bai, bueno, pixkat volumen kontua da. Esan dugu bihar Sagastitarrak, esnearen koloreakekin ere baten bat baduzue oraindik. Momentu hontan artearen testuarekin oraindik buru belarri hasi aurretik, beste zerbait ere badugu tartean? Bai, badaukat, gaina izan dagoela tita, bueno, esan nahi dut, bueno, sortu zaidan aukera bat, gauza berri eta berritzaile bat egiteko, proiektu honen burua Juan Palacios izeneko zinegile bada, beak dokumental mundun eta aritu izan da gehiago, eta hau da bere lehenengo fikzioa, eta berez da historia bat oso berezia. Aldez aurretik esan dezaket, egia da historia oso xumea dala, oso presupuesto urritzeko historia bat dala, eta hemen batez ere kostaldean Zumaia eta Lemoiz eta tarte hontan ibiliko gea rodatzen. Eta horren sinosia buruz gauza hondirik ezin dut esan, ze da oso histori neurri batean distopikoa, ze dia, bueno, bidai bada, etorkizunetik atzea jakiteko noiz apustu zian gauzak eta ze gertatu zen mundua pikutara juteko. Gugatuz etorkizun zorrotz batetik, lurrazpian bizigia. Eta hori gutxi balitz, gero historia berez rodatu nahi du oso formatu desberdinetan. 6 o 7 formatu desberdinetan. Beraz nolabaiteko melantx bat edo pastix moduko abstrakzio bat egin nahi du, da gauza bat benetan nik eskuartean izan dudan gauzarik bitxienetakoa benetan. Baina gogoz, horra rokartean ibiltzeko, eta ekainaren 14 bukaera arte 15 egun hortan emango ditut. Emango ditut hori iten. Ondo, nola bait, saiatuko gara hori ere jarraitzen, ez da? Ui, behiramen ideiaren baten duten zaio. Euskal Oze bilbide egiten du, baina berez, aldez aurretik bentsat oso gauza berezia da. Bai, itxura du. Abiren Gardena kantunekin egingo ditugu azken segunduak, Joseba Paola agurtu egin behar dugu. Plazar bat izan da, Joseba, gaur gurean zuizatea, eta besteen bat pasarte anekdota eta kontatzen euki genezak hemen, beraz, bigarren kafe hori ere gertatuko da, etorkizunean, eta izango dugu elkarren berri. Oso ondo, mila esker zubi. Oiana, datorren ostiralera arte? Bai, datorren ostiralera arte. Entzuleoak zuek, osatu asteburua, eta astelenean goizeko 10 eta 5 gu hementsi izango gara, fin, zuekin kafea hartzeko. Bitartean, informazioaren txanda orain, hementxe naiz irratian, zaindu asko, astelen arte.
Calm and bigarren kafea.